Ikusiko dugu orain nola partekatu artxiboak Google Driven eta nola jokatu gurekin partekatzen dituzten artxiboekin. Kontu handiz ibili behar gara, ez ezabatzeko gurekin partekatzen dituzten artxiboak, ez ezabatzeko biontzat, edo izena ez aldatzeko. Hemen badaukat bi kontu zabalik, hemen daukat bat, Jose Control, eta hemen beste bat, Jose Zerolau. Hasiko naiz partekatzen bien artean. Hemen nirekin partekatutakoak karpetan jarri naiz, ez daukat ezer partekatu durik, eta hasiko naiz partekatzen beste kontutik. Hasiko gara, artxiboak partekatzen. Eta ikusiko ditugu gertatu aldiren gauza guztiak edo aukera guztiak. Jaiko gara batzuetan kasu arraroenetan. Partekatuko dut lehenengoa, partekatzeko 0 bat, eta orduan partekatzeko klik egin gainean, eskuineko botoia, eta partekatu. Hemen bertan, idatziko dugu norekin partekatu nahi dugun. Hori da. Nik kasu honetan, Jose Zerolau @begunezerolau.net. Lehio honetan ere, hemen agertu daia. Lehio honetan ere daukagu zein baimen ematen diogun artxibo horrekin persona hori. Arkaz bat agertzen da, horrek esan nahi du, editatu, aldatu alduela. Sakatzen badugu irukian, agertzen zaizkigu aukerak. Edita dezake, iruzkin dezake bakarrik, baina ez editatu, eta ikus dezake bakarrik. Ez da iruzkinik egin. Bakarrik, artxibo hori ikusi. Hori da kontutan hartu behar dugun lehenengo gauza. Zertarako partekatu nahi dugun artxibo hori, persona horrekin. Ematen badugu hemen aurreratuetan, baitare, hemen ikusiko dugu partekatze modua, lehenengoa, hori da, nor sartu alda artxibo horretan. Hemen agertzen den moduan, persona jakin batzuek, hori da, nik sortu dudana, gehi nik aukeratu ditudanak partekatzeko. Hori aldatu aldugu, eta hemen ditugu 5 aukera. Lehenengoa da erabiltzaile zehatzak, beti defektotik ematen duena, gero aktibatu aldugu eta era desberdinetan. Lehenengoa, esteka duen berritze gure Zerolau Barakalduko domeneko edonor. Hori da, bakarrik nire domeniokoak ikusi ahal izango dute, artxibo hori, baina gainera esteka izan behar dute. Nik eman behar diet esteka edo jarri behar diet web horri batean edo horrelakorik. Hurrengoa, aktibatua berritzegune Zerolau Barakaldo. Hor bakarrik nire domeniokoak ikusiko dute. Zuen eskolan noski, zuen domeniokoek ikusiko dute bakarrik, aktibatzen baduzu hori. Esteka duen edo nor, hori, ni jarri aldut esteka web horri batean edo bidali korreo batean edo horrelakorik, baina esteka izan behar du persona horrek artxibo hori kudeatzeko. Edo aktibatu da publiko azarean, hemen inork ez du baimen beharrik, eta orduan, edo zinekutan jartzen badut, web horri batean edo horrelako batean, site batean eta bar, edo nork ikusia izango du. Normalean berriro, aukeratu zeinekin edo zein baimenekin egin nahi duzuen. Egin nahi baduzue guztiz restringitua eta bakarrik zuk eta partekatzen dituzuen personekin ikustea, orduan desaktibatu, erabili zehatzak, nik gonbidatzen ditudanak, eta gorde. Hemen agertzen dira persona guztiak, ni jabea naiz, eta Jose Frogak, berarekin ja partekatu dut, eta editatzeko baimena dauka. Jarraitu aldugu hemen jendea gehitzen, eta baitzen dugunean, bidali. Berriro hemen, eginda, hemen 2 aukera daude baitare, ez utzi editorei sarbidea aldatzen eta jendea gehitzen. Hori da, Jose Zerolau lauri baimena eman diot editatzeko. Orduan, hemen sakatzen ez badut, berak ere gonbidatu aldu beste jendea, beste persona batzuk ikusteko edo editatzeko.
Hori nahi ez badut gertatzea, jarriko diot hor, eta orduan ez utzi editorei sarbidea aldatzen, hori da baimen hauek aldatzen, edo jendea gonbidatzen. Eta desgaitu deskargatzeko, imprimatzeko eta kopiatzeko aukerak. Horrela jartzen badugu, ezin izango dute deskargatu artxiboa, ezin imprimatu eta ezin kopiatu. Normalean bai dugu jarriko, partekatzen dugun personarekin, hori, emango diogu baimena deskargatzeko eta imprimatzeko eta bai. Hori bai, nahi baduzu, ez utzi editorei jende gehiago sartzen, bestela gero, beste batzuekin partekatu izango du. Gordetzen baditugu aldaketak, eta eginda, partekaturik gelditu da, artxiboa. Hori dira lehenengo pausoak artxibo bat partekatzeko. Noski, horren ikusiko dugu nola zabaltzen badugu artxibo hau eta zabaltzen badugu artxibo hau, biak sinkronizaturik egongo dira. Hori da, eta hemen ikusi aldugu ja. Dokumentu honetan bi persona daude lanean. Jose 04 eta ni, Jose sortu duana. Eta honetan berdin, Jose Control, hemengo parte erabiltzailea, eta niri, eta ni. Hemen daukago baita ere kursorea koloreekin, jakiteko nor idazten ari den momentu horretan. Eta dokumentu batean idazten badut, bestean ere idatziko da. Eta honetan idazten badut, bestean ere idazten da. Horrek esan nahi du bi artxiboak sinkronizaturik daudela. Batzuetan edo askotan horretarako partekatzen ditugu artxiboak, bi persona lan egiteko batera. Orduan, azken finean, komeni bazaigu dokumentu batean bi persona edo gehiago lan egitea horrela egingo dugu. Bueltatzen bagara, ikusten dugu nola partekaturik dauden. Hori da partekatzearena. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola kudeatu gurekin partekatu duten artxibo bat. Edozein moduten ezabatuko dugu, edozein moduten aldatuko dugu karpetaz, ikusi behar eta kontuz ibili behar.